izan geha bai Austrian eta bai Eslovenian kontzertu bira baten barruan. 7 eguneko bideia izan da guretzat, baina jun etorri artean 5 egun gelditu zaizkigu eta 5 kontzertu eman ditugu. Beraz, izan da bidaia gogorra alde hortatik, baina esperientzia oso polita eta talde bezala oso ondo etorri zaiguna. Bidaia beti egiten moduan autobusen izan da, eta benetan autobus oso gogoko bidaia izaten da gutzako, ez? Nolabait ordu asko pasatzen ditugu eta taldea oso gustoa sentitzen da. Eta harremana ere sakondu egiten da. Ordu asko sartzea autobusen oso gogoko daukagu. Akordeoaz gain orkestako beste hainbat instrumentu ere jundia eta dantzariak ere pare bat dantzari edo bertan izan dira, ezta? Bai, daude teklatuk eta gero jundia bi dantzari, aurten kanpoko jundiala, Udaberriko eta Donostiko Oiana Maritoren eta Udaberrikoa Miren Izagirre. Eta gero, Ander gitarran abesti bat daukagu gitarra jotzutena, gitarra elektrikoa, eta hor Ander Zubilagak laguntzaigu. Eta Inar Sastreke baita inditu pare bat moldaketa, eta orduan horre baita lagundugu. Helene Arandia, abeslaria, parte hartu du, bi abestitan. Eta egia esan oso kontzertu erraldoia lortu dugu, alde batetik obra desberdinak jo ditugu, bai klasikoak, bai modernoak, euskal kantak, dantzarikin, dantzarik gabe, abeslarikin, oso repertorio zabala eta politia, eta gainea eskertu dute eta asko gustatu zaie egin dugun repertorioa. Gu area egia esan gonbidatu bezala jungea eta sartu gaituzte festival desberdinetan. Orduan ez dugu talde bat edo bestearekin koinziditu, beti desberdinak tokatu zaizkigu ikustea, folklore askoan, eta gero baitare kasualidadea tokatu zaigu, iaz Eurovisioan Eslovenia ordezkatu zuen taldeakin koinziditzea, festival baten, pixkat denetik, ez? Eta gero, esan duen bezala, repertorioa hain zabala eta hain anitza danez, ez nuke jakingo esaten zer iritsi dan gehiago zer gutxigo, ze kontzertu bakoitza desberdina da eta publiko bakoitza desberdina da. Baina orokorrean kontzertua oso desberdina eta oso anitza danez, nik uste harrera oso ona izan dela. Ikusi genuen Filag, ikusi genuen gero Lubianan baita izan ginen, goiz bat hartu genuen, nahiko goiz atera ginen hoteletik, eta goiz hartu genuen Lubiana ikusteko, bertan bazkalu eta gero korrika Piranea jun ginen kontzertu ematea. Piran ikusteko baita aukera izan genuen. Bleteko lakua eta bainatu egin ginen, aukera izan genuen bainatzeko. Postoinako kobazuloak, diala Europako kobazuloik handinak, eta, hartu dugu denbora, atera dugu denbora, zetekan berez asko ez genukan, baina atera dugu denbora angen denez, zerbait ikusteko. Akordeo orkesta antzako izan da izugarrizko nolabait esperintzi berri bat, ez? Egunero kontzertu bat ematea, horrek ematen duen estresa, horrek ematen duen kontzentrazio maila eta lortu dugu. Eta, ekipotxo hau portatu da benetan zoragarri, ze estenategian azkenen 20 piko laun jarri bergendun, sonoizatu bergendun, eta denon artean ikusi bertzen ze veloziaden egitezie gauzak eta nola ze ondo batean dena, ez? Eta bueltatzeko gogogin da beste proiektu bat egiteko gogogin.